Biarnoko Betarrameko ikastetxe katolikoaren auziak eztanda egin eta gero, beste zenbait kolegio eta lizeo kristauetan pairatu dutena mahai gaineratzen ari dira hainbat ikasle, tartean Euskal Herrian. Uztaritzeko San Frantses Xabier kolegioko ikasleoi batek bortxaketagatik salaketa jarri du. 1983ko irailean hasi zen bere ametsgaiztoa, 9 urterekin eskolara iritsi berritan. En début d'année, Ikasturte hasieran gelako zoko batean negoen ikasle zarrago bat niregana hurbildu, eskuak galtzapetik sartu eta bortxatu egin ninduen. Nik ez nuen ulertzen zer gertatzen ari a zen. procédé à des pénétrations digitales anales. Eraso sexual bakar horrek bere bizitza guztiz aldatu eta baldintzatu On zuen. va dire que c'était le seul cas. Ensuite, ce qui va, enfin, Aldi bakar bat izan zen, baina jarraian nire inguruan halako irudi bat, label bat sortu zen. Hortik aurrera jazarpen psikologikoak jasan nituen, batez ere txantaiak. ce fait-là est celui qui est le plus traumatique. Hori gutxiez eta gainera, Mais ce qui t'arrive, c'est de ta faute. Tu n'as qu'à pas ressembler à un PD. bere errua zela esan zioten, pede itxura izateagatik. Ez dauka segurtasunik eskolak bere egoeraren berri izan zuenik, baina zalantzarik ere ez. Au vu de l'ampleur de la rumeur autour de moi cette année-là, Nire inguruan sortu zen zurrumurra handia ikusita, zaila edo ezinezkoa iruditzen zait nehorrez jabetu izana, baina inork ez zidan ezer esan. Alta, beti geratu zait nire amari zerbait esan ziotenaren zalantza, aipu aski bitxiak egin quelque chose baizizkidan. de bizarre autour de moi, à mon sujet. Berea bezalako kasurik egon denaren berririk ez du. Est-ce que c'est parce qu'il n'y a pas eu d'autres événements de ce type-là, ou est-ce que parce qu'il y avait une certaine loi du silence? Baina ez daki gertatu ez zelako, edo isiltasun legea ezarri zelako, lotxa sentitzen zutelako biktimek, betearramen gertatu zen bezala. C'est ce sentiment de honte. Eta Uztaritzeko San Francisco Xabier ikastetxe honetatik zigil Bearnoko jada ezaguna den Betarram ikastetxera eraman zuten, non bere ametsgaiztoak jarraitu zuen. Au niveau violence, Betarraneko bortizkeria askoz handiagoa zen. à Saint-François-Xavier. 4 urte eman zituen bertan, eta batean zein bizi izandakoak J'ai pas eu une construction normale, j'ai pas eu la capacité de me construire de manière équilibrée et saine. pertsona bezala garapen normal bat izatea ekidin diola Un dio. peu toxique vis-à-vis de moi. Ziril Betarramen aurkako salaketa jarri duten 140 ikasleen artean dago, eta horren baitan azaleratu da Uztaritzen bizitakoa. Baina, Et je ne veux surtout pas stigmatiser argi cette utzi nahi du institution et egungo surtout les egituraren enfants qui aurka sont dedans ez à l'heure duela ezer, actuelle. eta inondik inora gaur egungo ikasleak ez dituela estigmatizatu nahi. Eta azkenaldian sortu diren ikasle horien taldeekin partekatzeak asko lagundu diola dio. Fonction thérapeutique énorme. Énorme. Terapia izan dela, kontatzen zutena horren bortitza izaki jende askok ez dielako Une des sinestu. choses qui était les plus dures peut-être à vivre pendant toutes ces années, c'est que c'était tellement incroyable ce qu'on racontait. Eta honek guztiak sinesgarritasuna eta babesa eman dielako.